beharko luke naiz guzti urtu ardura miak beharko bizia eta elarriak aldiz guztura azaroa urrin ikusten dugu nola oraindik den uda datak mugarri izanagatik ez ditezen izan muga ez ditezen izan muga abenduaren irua dute kamoduan ezarri esan bezala denon artean egingo dugu mugarri izegin eta entzutea da Euskaraldian aldarri pentsatzen gauza importantea izegitea